sailaren estrategia jarraitzari utzi. Utzi? Hori egitea da. Ez, estrategia hau sailaren da. Fuera, ez jarraitu da, nik bainiko nire. Haren estrategiaren baitan, zurea kokatua dagoenean, zuk egiten dituzun pauso estrategikoek elikatzen dute berea. Kasko, Belasko, ez? Moga jarri izan berso hori. Ez tristea, ez? Eskarrik asko, Belasko, alegia. Belasko hori eskarrak ematen dizkigu zerri da. Lortu zulako batzea bi taldea bertzale eskarrak ematen nahi, Madrid bertaile batik. Tontua gira zer, ez? Erreakzioa, beti erreakzioa, beste baten dikintzaren aurre. Baina proakzio bat, gehoria ez. Eta egi, baina askotan gauzak ez dira oso komplikatu ere izaten. Gandhi pelikulan agertzen almei grazian bideten diana. Horreiz, azten dira, Gandhi azten da, bere desobedientzakin dago, eta bilera bat dago momentu batean, eta dago Gandhi, eta gramotzun bai, eta maian bestetan inglesa daude. Inglesa, generalak, eta bat, esan dut esaten dio, inglesa galdetzen dio Gandhi, bueno, zuko nun zer nahi duzu, gutaz edo zein dira zure bat intzak. Ez ere ez? Neu da makarra zue joatea. Zaten dio Gandhi. Ez, alde ginen dik. Zer? Eta hor, inglesa ez du bertzen, zer? Alde egitea, beste gabe. Eta, gero, inglesa joaten da, bere kide informazio ematea eta barrez lehertzen ari da. Bakizute esate da, hemendik alde egiteko, beste gabe, patintzea gabe ez dute nahi, indemnizaziorik, dirurik, takizer, ez, barrez, lehertzen dira general inglesetik, Eta gero bantziren. Askotan da mai bat, ni Euskal Herrian naiz da zu Espainia zea. Zer nahi duzu? Zu alde egitea nahi. Pakean ustea. Punto. Eta horren araberak ateratzen dira. Idea, funtsezko ideiak garbi edukitzea importantea da. Hemen esaten nahi garena da bai espainola ez torri, nahi dugu bakarrekin egitea, baina gure alterreko hori esaten. Bai batean daude PNV sortu da. Eta hor daude espainolak eta adira, karzetan eta adira esaten, ez etorri gurekin bai. Pese etorri lagundu guri bai, Pepe, zu etorri bake konferentzia da, garantzitsua da. Frenteko politika bukatu da, elkarrekin, adira esaten tortzeko, eta gandik izan zuen, garbi, pelikulan garatzen da. Zuek alde egitea, beste egiten nahi, eta geratzen da hori, tipo hau eta ez du egiten diskurso politiko sakonik taldik. Ideia garbi hauka, eta lortu du bere gizartea bideratzea, eta hori esaten du, zuek jutea, beste egez. Punto.